ibitzen gara nonan, hemen gaitu zuen hauen, martxoso guztiz urrunak gero, gau ez zoratzalo dezakegu, urrunak gero, oiz dakitela guziate, urrunak gero, giro zoratzalo dezakegu, urrunak gero, zaki matzurrak izutu arte, guztiaren itzalak, odei betzaren anak, trumo sendoaren hotzak, zarata batzon zuzrain, ilakiaren bezero, goizarkiaren antzan, izarrekin egunero, etxeratzen gara, urrunak eskero, gozoratzalo dezakegu, urrunak eskero, oiz dakitela guziate, urrunak eskero, gozoratzalo dezakegu, urrunak eskero, zergi matzurrak izutu arte. Andoniren omenaldi xumera, Martina Semindarro arro egoteko motibu edo ukeuz, herriko pelotari bat binakako finalien egoti egutze bakarrik, gauza hundixe darako. Politxe izango litzake txapela jantztie, baina danak ezin da jantzi, eta gutzako jantzi bale eulez da, txapelen hondi bat eukeu herrixen, ondino gaztie, aurretik etorkizu bedarra, eta aurten indaren txapelketiaz, esperantzaz beteta laga gaitxune. Andoni, etorri balkora, mesitzeko txalo zaparadi hartzera. Txalo bero bat, Andoni! Hau, omenaldi hau berezixi da, Martina Semindarro asko estimoteu berak aurten indaben txapelketie, berak ipini daben alegin dana, daitxe azkeneko momentu partidu bat gaitxik favorituko izan arren, berak dana monda ikusi gendun dana mogala, baina beti bezineike, urrengo urterako seguru aneko duko txule, eta hon, merezitzeko oparixek jasoten hasiko da Andoni. Lehenengo eta behin, txapela mogotzeu, txapela jantzi ez da ben txapel hori, baina mesitxe deukena, eskupelota taldian partetik Andoniri oparixe.
Gaitzi bakera, gaitzi! Hori! Konduez, txapela ipinitxe. Beste opari bat, Erritxarren partetik, Markina Semendarron partetik, opari bat emangotze, udal kirol zinegotziek, Josebak, bera argazkize, aimakekin, bera nizkotzen Aimar, bera nizkotzen. Gorri zaintzize, favoritu nizkotzen. Ondo nizkotzen txalo japatzen da, ondo dut. Udaletxeko balkoien ando nire guzti guztien da, Eta hoi, berak ez dago espero, baina beste sorpresatxuak dauke. Txapelketa guztixen atzetik eta animoz jositxe sentidu da bera andoni, zeintzuk izango dira ba. Hor, gerti berangan, gondizen kuadrillako partez, beste erregalo badauke. Bigarren txapela, horien garrantzak izango. Eta, oin, ja amaitzen juteko, bertzola isek etorriko die, bertzo pare bat bota, eta Andonik mesitxe duken, omenaldixai, amaia lehut juteko. Emon eta hartu zabiz, azken aldixen hainbat post, 12 ez dugu astuko inoz. Goiko mailara iritsi zara, pelota betik gora joz. Ez da pelota eitearren baina, zugaz oso arrogago. Kantxan kolokazioa eta golpe segurua, gure herriaz berbetan, dabil pelota mundua. Naiz azkenean ezkozun jarri, txapel azpian burua. Hor egotea da importantea, ta ez txapel kopurua. Eta Andoni berape seguru gogu dukela berbi hartzeko. Komisione makinaren entrevista eta oitxute da telebizioen entrevista gehitzen beran naturalia diaz. Eta,area galdera baukaz neu. Andoni, azte bete pasaute otzien pixkat, ze balorazio indozu, ortengo txapelketi eta kanporatean inguruen. Lehenengo eta behin izkerrik asko, torteanen. Hau ez da bitzen, bate berraitzu. Txapelketi momento hon asko kio, txarrako bai horre tarteko eskultureko lezio txarro edo. Eta ero partido batzuk egiten dit, azkena esan urtena inona. Eta, eurek txapela, baina, hone momentuz, balora hauan neko, pizkatea erdotuz, hori txartuko nio, azte pasetat, beti gartzen da buruga azozen etxua duzutu lehen, baina, inbertot egin egin eta gehitza balorako zela eta... berak, ezaban lez, finala baitzuta segiduen ezaban hasierako posei tantuten, hankak sentidu bezuetzen dardaren egon zala. Gero ikusi gendu zelan buelti motzen, eta txapelketa osoko Andoni agertu zala.
Piskate inalaz, penielez gatu batzuk? Ba, hombre, gantatzen az, eskerine zuken norbeanak zinen moten partio batzen da gatu zinen bostieteko biharra antxet partio funtzan. Baina, bueno, eskerine gero ba nitxe lehenengo ziten ez partio zuen hankar bolete. Baina, bueno, gero azkenin ba partio urte zen, alegin gintu, ezen urte. Eta kanpeatu hor da, baina, bueno, azkenin beztote musikoteko moko zen izatela eta bino urte asko gezela eta hor duan bat ditu. Bueno, eta gainera, aurtengo txapelketan onda berezitxasun bat, Markina Semindarrontzat. Errixen onda partidu, eta bakit aldonik estimau da, baina, bueno, zeutzako ziz izan, Markina Seminien hemen partidu jokatzi, Bueno, ba, aurreko urtetan joaten du, baina gu espeziala zen, txapelketako partidu ja klasifikaute, eta Imarraz da zin kontra, Tipitzarak kontra, hori zer egin ditu. Eta lehenengo haurinen zarreak horren beste saltu eta eroa errixen ziarre zer esan azauen, horren norbera da, ez dutut emon, ian horien nahan emon, Europan erruxu etuseko, izen ebezen batako, baina kalkulatut ere bai ez dizio. Eta eskate neuke harritxutea dintzen, zotzeko artebetzen da, eta hor bai, utzete horri gazi egin partidura jatu dut, eta horretxean zatzen da, errekordo. Bueno, eskerrik asko Andoni, Markina Semindarropa disfruta dugun partidu horraz. Aurrerantzi berak esan da lehenengo udako partiduk euko txu, eta gero indaben txapelketia zintorrekako zeukera gehiago, seguru. Eta, bueno, beste barik, gure txapeldun onduzia itxalo bero bat, eta gero gurtu gara, ira hori gurtzen, honetako txapela, gure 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 gure